amabi urtekin jasinitzen saria josten. Ba, amuna genekagun, eta bebazterrian jartzen itzan, hola, ni jolazten bezala. Lehenko ikasinen man horretza betete, hori xizan espeziala. Han genekagun bizitza dena. Itxasoa, itxasoa behi da. Ni aitak esaten zuen, zaregilea ginala, medikoa bezala, arrantzalientzat. Gugabe, zariak asko puzkatzen zian. Hamasei urtekin junitzan meipira lanea ofizina batea, esan efektos nabales eta karpinteria de Ribera. Homen izan du genuen hausu honetan pizbe, zian peskerias y bakaladeras españolas. Sobre todo las mujeres éramos, las que estábamos allí quitándole las espinas, limpiándolo, dejando los lomos bonitos. Se trabajó muchísimo, muchísimo. J'aime être dans l'océan, donc je me suis tournée un peu vers la nage en mer. Moi, je suis accrochée par cette ambiance aussi que je retrouve dans l'océan. Salíamos fuera a alta mar, que nos encantaba, y nos bañábamos en alta mar. Bai, sartzen ginen zenean, astutzen ginen atatzean. Ximur-ximurrak atatzen ginen paxa modura. More-moriak, Espainia more-moriak, baina gozatzen genuen pilo bat. Jaizkibeleko kostaldea asko juten ginen eguna pasa, eta arrantza egiten edo lanpernak eta bila eta horrela, eta batzutan arraunea. Arrauna pilo bat egin dugu herri honetan. Nik uste ez dagoela, ja, emakumerik arrauna ez duna egin. Baten ginen Errentira. Errentira. Errentian, bueno, un éxito terrible. Claro, neskako eskurra gainea denak. Arraunian guen batelikuakin. Eta, bueno, ez dakizu, eskubak larrotuta. Eta, bueno, zehatikan, egin behatzen indarra nahi eta nahi ez. Les bains, le contact avec l'eau, c'est presque devenu une addiction. C'est un besoin. Quand on sort de l'eau, on a un calme. On est la mer. On est régénéré. On est transformé. Itxasoan gaudenean, naturaren ekosistema baten barruan sentitzen naiz. Beste zerbait eta hor, bai, emakumea sentitzen naiz. Baina ez importa hor zertzean. Eta hori da handia eta hori da ederra.
Thank you.
Thank you.